Vale, bueno, egun on guztioi, buenos días a todos y a todas, bonjour a tous et toutes. Vamos a empezar. Hasiera emango diogu ekitaldi honi. Antes de empezar, que sepáis Eta que bueno, hasi aurretik, jakin simultánea en ezazue, castellano y francés, ba, yendo en el interpretazioa egongo dela, bolito de la interpretación abajo para que podáis bai elegir el gaztelaniaz, idioma frantsesez en el eta que euskeraz, queréis egongo seguir da el webinario. eskuragai audioa nahi C'est duenarentzat. que nous avons la traduction, l'interprétation simultanée en castillan, basque et français. Donc, vous pouvez choisir votre langue en bas dans la petite bulle où il y a marqué interprétation. Si vous avez des questions voilà, ou si vous avez des problèmes, n'hésitez pas à nous le faire parvenir. Bueno, bai, hasiko gara orduan. Egun on guztioi, ongi etorri gure bigarren proiektu deialdi honen webinario honetara, non? Saiatuko garen pixkat proiektu deialdi hau azaltzen eta batez ere zuen zalantzei, zuen galderei erantzuten. Yo soy Arola Urdangarin, directora de la Eurorregión Nueva Aquitania Euskadi Navarra, y el Lola urdangarin objetivo naiz, de esta eremunetako zuzendaria, webinario y de eta esta webinario convocatoria honen es, helburua edo deialdi honen helburua, webinario es realmente ba, responder azalpenak a las ematea da, preguntas y las dudas que tengáis respecto a esta zuen zalantzei convocatoria, erantzutea da, explicar deialdi honi buruz, la convocatoria de este bestalde, año, que azalduko dugu para zein den las y los que lo aurtengo deialdia, conozcáis no ezagutzen ez difiere duzuen mucho de nontzat, de la de ez otros da años, pero bueno, aurreko ¿qué urtearekiko dudas oso concretas ezberdina, baina tira, zalantza konkretuak badituzue, haiei que podáis erantzuten tener? saiatuko dugu. Y bueno, y anunciar que desde ayer ya está esta Honekin convocatoria esan nahi dugu lanzada atzotik deialdi hau badagoela irekita, durante unas semanas hasta el 17 de aste octubre. batzuz egongo da irekita, Eh, urriaren 17 arte konkretuki. J'attendais la traduction. Donc, pour tout cela, je suis accompagnée de Leire Azcona, qui est la responsable de l'appel à projet, la responsable de cet axe d'innovation Nirekin euro-régional, Leire Azkona dago, et par Oyana, bera, qui est l'assistante au projet, deialdi honen qui va arduraduna pouvoir da, aussi vous répondre aux questions. bestalde hemen Voilà, badago donc Oiana, sans rien de Oiana plus, je Purxeron, passe la parole à Leire proiektu pour qu'elle puisse laguntzailea, que eta cet besterik appel à gabe, projet qu'on a hitza lancé emango hier. diot Leireri, eta berak deialdia salduko digu. Vale, muchas gracias, Arola. Eskerrik asko, Muchas Arola, gracias por kaixo conectarte. guztioi, eta eskerrik asko webinario honetara konektatzeagatik. Oso azkar hasiko gara. Bueno, como sabéis, más que todo, Bueno, badakizuenez, Karolak aurkezpena egin du, gu kooperazio bat gara, dakizuenez, eta helburua lurralde ezberdinen arteko lankidetza sustatzea da. Akitania Berri Euskadi eta Nafarroa daukagu barne, hau da deialdi honetan sartuko diren lurraldeak, beraz garrantzitsua da, eta izen eman duzuen guztioi aurkezpena bidaliko dizuegu, pixka bat informazioa izan dezazuen, datuak izan ditzazuen, interesgarriak baitira lurraldeari buruz, eta ikus ditzazuen zeintzuk diraen gure ardatzak, izan ere gure deialdia garapen sustagarrian dago oinarrituta, ekintza batean, eta eremu askotan hartzen dugu parte. Zuen proiektuak eragina izan dezake beste ardatz batzuetan, adibidez, eremu jasangarrian, hori hirugarren ardatza da, eta hori aipatu dezakezue proiektuaren fitxan, deialdiaren barruan. Hau da, pixka bat, marko orokorra edo testuingurua izan dezazuen, eta jakin dezazuen gure espazio finantzarioen barruan, deialdiak gure helburu finantzarioen barruan daudela, eta hauek euroeskualdea osatzen duten 3 zonaldeetatik edo gobernuetatik datoz. Hau da azalpena, gutxi gora bera, eta joango gara deialdia aurkeztera. Deialdia dakizuenez, beste aldi batzuetan izena eman duzuen ontzat, edo, pixka bat hau ezagutzen duzuen ontzat, badakizue 2015 urtetik daramala martxan, momentuz 51 proiektu edo garatu izan ditugu, eta horrek 2,9 milioi inbertsioa suposatu du. Hau esaten dut normalean, deialdi hau, urtero 7 proiektu finantzatzen dituelako aurrekontuaren arabera beti. Zeintzuk dira finantzatzen ditugun sektoreak?
aeronautika, mugikortasuna, osasuna, biozientzia, silver economy, eraikuntza jasangarria, industria, energia sustagarriak, kultura, hainbat esparru finantzatzen dira. Sektore oso zabalak dira, ikus dezakezuenez, tipologia askoko proiektuak daude, eta horrek zer esan nahi du? Ez garela bilatzen ari proiektu tipo bat, ez da ideia konkretu bat. Deialdi honen helburua da proiektu guztiak behetik gora jaiotzea, eta lurraldeetako aktoreek izatea zertan den interesgarria lankidetzan aritzea, euro eskualdeko mailan non dagoen lankidetza izateko aukera, eta non egin dezakegun aurrera. Beraz, deialdi honen helburua hori da, ezta? Elkarrekin gehiago lankidetzan aritzea, haratago iristeko. Honek esan nahi du, askotan egia da zalantzak izan ditzakezuela, zuen proiektua ea barne hartzen duen deialdeak, eta horretarako galdera egin aldiguzu eta orientazio emango dizuegu arazorik gabe. Dokumentazioaren barruan, bestalde, deialdiko dokumentuaren barruan, badago azpisektoreak izeneko dokumentu bat, eta horretan azpigaiak edo identifikatu ditugu deialdi honen barruan. Horiek interesekoak izan daitezke eta finantzatu izan ditugu beste aldi batzuetan. Proiektuko fitxan eskatuko dizuegu azpigaiak identifikatzeko konponenteak, edo satelite txikiak, edo berrerabilpena, piezena, terapia berriak, hainbat azpigai daude. Horrela, guk ikusi ahal izango dugu zein den pertsonarik egokiena zuen proiektua ebaluatzeko. Esan bezala, gai oso zabalak direlako eta ez delako berdina sektore bakoitza aztertzea. Esan bezala, deialdia atzotik irekita dago, urriaren 17 arte, aurten deialdiaren datak aurreratu ditugu, eta horren helburua da Frantziako eskolako oporrak baino ixtea. Beste urte batzuetan arazoak izan ditugu horrekin, dokumentuen sinadurekin, baina aurten sailkaketa abenduan izaten jarraituko du, normalean izan den bezala. Proiektuen iraupena 18 hilabetekoa izango da, beti bezala, eta horrek esan nahi du prestakuntza gastuak ezin direla barne hartu. Sailkaketa abenduan denez, normalean urtarrilean hasiko dituzue proiektuak, baina pertsonal gastuak edo bestelako gastuak sartu ala izango dira proiektuaz hautatzen den aurretik abenduko 2. astetik aurrera. Ezinbestekoa da deialdiara aurkezteko bazkide bat egotea lurraldetariko bakoitzekiko, hau da, bazkide bat egon behar da Akitania Berrian, beste bat Euskadin, eta beste bazkide bat egon behar du Nafarroan. Eta zenbaki fiskal bat egon behar du egoitza lurraldetariko bakoitzan duela erakusteko. Instituzioak, enpresa publikoak, pribatuak, denak hartzen dira barne, 3 lurraldeetan. 50% arte finantzatzen dugu proiektuan, eta gehienez finantzatuko dugun kantitatea 75.000 eurokoa da. Horrek esan nahi du, zuen aurrekontu osoak 200.000 euro badira, zuek jasoko duzuen kantitate gehienekoa 75.000 eurokoa izango dela. 100.000koa bada, gehienekoa 50.000koa izango da. Hau da, 50%. Aurkezten den aurrekontu osoa justifikatu egin behar da proiektua bukatzen denean. Aurrekontuaren 100% justifikatzen ez bada, prorrateo arau bat egingo da aurkeztutako dokumentazioaren arabera, eta guk balidatutako dokumentazioaren arabera. 400.000 euro ditugu proiektu ezberdinen artean banantzeko, horregatik esan dut normalean 6-7 finantzatzen ditugula, kantitateen arabera eta eskaeren arabera, eta autofinantzazioaren 20% dago. Horrek zer esan nahi du?
gu gehienez 50% finantzazio iritsiko bagara, eta gutxieneko 20% autofinantzazioa bada, gainerako 20% irekia egongo da, beste laguntza batzuk eskatzeko, departamentuei, estatuari, edo Europa mailan. Bateragarriak dira laguntza horiek, baina bai kontuan hartu behar dela, laguntza horiek jada badituzue, aipatu behar direla, eta bestela proiektua irauten duenala, adierazi behar dizkiguzuela laguntza horiek. Zein kostu dira aukeragarriak, pertsonal gastuak eta garraio gastuak, kanpoko prestazioak, eta ekipamentu txikiak, 500 euro unitateko baino txikiagokoak. 500 euro unitate bakoitzeko edo bestela kontsideratuko da inbertsioa dela eta hori kostu ez hautagarritzat hartzen dugu. Horregatik, prestakuntza gastuak gehitu daitezke, gastu orokorrak, bulegokoak, berogailua, bankuko gastuak, bazkideen arteko fakturak, ezin duzu elkarrekin fakturatu, edo elkarren artean fakturatu, hori argi gera dadila, eta baita zeharkako zerga errekuperatzen badituzue. Ekipamenduko gastuak esan bezala hautagarriak izango dira. Zer eskatuko dizuegu? Proiektu fitxa bat eskatuko dizuegu. Eta hemen daukazue nolakoa den. Aurretik izena eman duzuenen artean aldatuko dena da, aurtengo proiektu fitxan beharrezko ekintza bat gehitu dugula fitxan. Bazkideen identifikazioa eskatuko dugu fitxa horretan, horrek egiten baitu gure partenariatuak zentzua izatea, zein da zuen bateragarritasuna, bazkideen artean, baita laburpen bat eta helburuen laburpen bat, zer lortu nahi duzuen, zein da proiektuaren berrikuntza, zergatik den interesgarria proiektua gauzatzea, ekintzen deskribapena, hori da entregatuko diguzuen, eta hor beharrezko ekintza bat gehitu dugu, esan bezala. Egutegi bat, ekintzen araberako ordutegi bat, eta gero azaldu beharko diguzue zergatik proiektu hau interesgarria den, nola erantzuten duen lurraldeetako beharrei, nola erantzuten dieten euroeskualdeko helburuei, eta azkenik, proiektuanek nola izan dezake jarraitutasun bat, nola jarraitu dezake denboran zehar. Fitxa horiek bete beharko dituzue, eta fitxa horiek jasangarritasunari buruz hitz egiten dugunean, ez da paper asko erabili behar, eta gero ikusi beharko dugu nola egon daiteken bigarren fase bat, nola iritsiko den produktua merkatura, nola egongo den bateragarritasun bat, hori da eskatzen ari garena proiektuaren fitxan. Eta gero azken galdera bat dago. Eta azken galdera hori jarraitutasuneko proiektuetzat da soilik. Azaldu beharko duten zein den proiektuaren hobekuntza, zeintzuk gehikuntza egin diren, zeintzuk bazkide dauden, zein babes dago lurraldearen arlotik, eta horrela justifikatu egingo da proiektuaren bigarren fasea. Finantzazio plana bakarra da, 3 hizkuntzetan, dokumentu hau eta konpromisu akta beharrezkoak dira, bazkide guztiek sinatu behar dituzte, 2 dokumentuak. 2 dokumentuak eskuragarriak daude 3 hizkuntzetan, bazkideen artean banantzea errazagoa izateko, eta aurkeztu behar izango dira proiektuaren eskaeraren amaieran arte. Proiektu horiek moldatu daitezke, proiektuaren fitxa 3 hizkuntzetan aurkeztua egon beharko da, frantsesez, euskeraz eta gaztelaniaz, eta konpondu ahal izango da akatsik badago. Zer esan nahi du honek? Baldin badago itzulpen bat falta dela proiektuaren amaieran, astebete gehiago izango duzuela itzulpena bidaltzeko. Baina, esan bezala, 3 hizkuntzetan egon behar da. Konpromisoa hartuko duzue, proiektua gauzatzeko, lerroko buruan orden adieraziko duzu eta aurrekontua zein den adieraziko duzu. Finantzazio plana
Eri dagokionez, kategoriak eskatzen dizkizuegu, garraio gastuak, kanpoko prestakuntzak eta pertsonaleko gastuak, bazkide bakoitzak erlaitza bat izango duzu eta zenbat eta gehiago eman xehetasunak, orduan eta errazago izango da proiektua ebaluatzea eta informazio argiagoa izango da kudeatzaileentzat. Hartu kontuan 18 hilabeteko proiektua izango dela eta beraz errealista izan behar dela. Gero aldaketak badaude, badago malgutasun maila bat. Zinpeko aitorpenak daude, kontu batzuei buruz, eta bazkidek kontsideratu beharko dute merezi dien ala ez, sinatzea ala ez. Nola ebaluatzen dugu? Hori pentsatu beharko duzu eta ikus dezazuen proiektuaren fitxa oso ondo bat egiten duela ebaluatzen ditugun irizpide ezberdinekin. Badago lehen fase bat, horretan ebaluatzen da dimentsionaltasun hori betetzen bada, eta mugaz gaindiko mailan garrantzitsua da jakitea zergatik egiten den proiektu hori elkarlanean, eta 12,5 notara iristen ez bada, proiektua ez da bigarren fasera iritsiko. Ebaluatzaile buruz hitz egiten dudanean, 3 gobernuei buruz ari naiz, Euskadikoa, Nafarroakoa eta Akitania Berriko eskualde kontseilua. Azpigaiak eta gaiak bidaliko dizkiegu behar dituzten pertsonei eta gobernu bakoitzak nota bat erabakiko du partenariatuaren garrantziari buruz, baliokateari buruz, bateragarritasunari buruz, eta interesgarria da proiektuan ekintzak daudela, egutegia dagoela, aurrekontua dagoela, zentzua izan behar du, koherentzia izan behar du, lortu nahi diren helburuekiko, eta baita edakuntza eta komunikazioa izaera berritzailea ere kontuan hartuko dira. Berritzailea zer da? Izan daiteke harremanen artean berriztagarritasuna egotea, aspektu sozialean, teknologiaren garapenean, eta hori justifikatu egin behar da. Baita jarraitutasunari buruz dagokionean ere. Notak egongo dira, bataz bestekoa egingo da, 3 gobernuetan, han ebaluatzaileak bateratu egingo ditugu, eta haiek barneko bilera bat egingo dute, non eztabaida bat egongo den, eta horretan, gero beste bilera bat egongo da, Europar Batasunarekin, eta azkeneko nota jarriko zaio proiektuari. Eta hau izango litzateke deialdia, gomendatzen dizuegu kontaktua izatea, gurekin harremanetan jartzea, zuen proiektuak eta ideiak aurkezteko. Eure eskualdetik ez dugu ebaluatzen, baina bai laguntza eman aldizuegu sektoreari buruz, aurkezten duzuen eremuari buruz, zuen zalantzei buruz ere lagundu aldizuegu, eta galderarik badago ere lagundu aldizuegu. Gure webguneren bidez aurkeztu behar da proiektua, eta batez ere badago proiektu gida bat. Aurreko urtean sortu genuen, proiektuko etapa ezberdinekin azalduta, zeintzuk diren gastuak, dokumentuak, eskatuko dizkizuegun dokumentuak, proiektuak justifikatzeko, hori oso interesgarria da kontuan hartzea, eta orain, txanda irekiko dugu galderak egiteko, txatean jar ditzakezue. Beraz, norbaitek deialdiari buruzko galderarik badu, orain idatzi alditu eta landuko ditugu. Kaixo, Lorena, zein da deialdiaren lotura, orain jarriko dizuegu, eta Maialenek eskua altxatu du.
Joango naiz, voy contestando a las que son en euskera. Bai, joango Enkortapenak, naiz erantzuten euskeraz diren galderei. si una entidad puede proponer más de un Entitate proyecto, sí. batek proiektu bat baino gehiago No proposatu hay ningún ditzake, tipo bai, de ez límite ni nada dago escrito respecto a inolako cuántos mugarik proyectos horri puede buruz, presentar zenbat proiektu aurkeztu diren, cada nahi entidad, beste, ez pero dago hay que mugarik, tener en cuenta que al baina final, kontuan hartu como behar ha da, comentado Leire, en cada Leirek esan duen convocatoria bezala, financiamos deialdi unos bakoitzean 6, 7, 8 sei proyectos, por lo zazpi sortzi tanto, proiektu finantzatzen ditugula. no es fácil que un mismo Beraz, ez da socio erraza, puedes bazkide tener más de un proyecto batek seleccionado, proiektu eso bat sí, baino pero no hay gehiago ningún tipo hautatua de izatea. límite a la hora Baina, esan de bezala, ez dago presentar. inolako mugarik aurkezterako orduan. Una convocatoria en la que hay un socio que está en varios proyectos Badago, y es seleccionador. proiektu askotan egon daitekeen bazkide bat, eta horrek ez du penalizatzen, eta ez da inolako arazoa. En cada idioma voy para atrás. Hizkuntza bakoitzan dauden dokumentuak, panoa atxera momentu bat, aurkezpenean, proiektuaren fitxa beteta egon behar da 3 hizkuntzetan. Finantzazio plana eta konpromisu akta aurkezten dizugun dokumentua badago jada 3 hizkuntzetan eta bete alduzue hor, beraz hori dokumentu bakarra da eta dokumentu bakarra horretan 3 hizkuntzetan dago. Eta gero, zinpeko aitorpenak bakoitzak bere aukerako hizkuntzan bete alditu. 3 aukerak daude eskuragai eta bakoitzak erabakiko du zein hizkuntzetan aurkeztu. Aintzira Oñederrak eskatzen du autofinantziazio 150 Aintzire. izan daiteke, si la autofinanciación puede ser del 50%, sí. De hecho, hay veces que Bai, en los izan ere, proyectos se pide el 50% batzutan de eskatzen y da el 150 eta se asegura a través de la bestea autofinanciación sin ningún problema, sí. ziurtatzen da deialdiaren bidez, arazorik ez. Beharrezkoa da, bai, Euroeskualdeko lurraldeetariko bakoitzeko partaide bat egotea. Bazkide bat egon behar da, Euroeskualdeko lurraldeetariko bakoitzean. Eta, bai, gero aurkezpena partekatuko dizuegu, deialdiko loturarekin. Voy quitando Leire las que se van Eta, respondiendo. bueno, Leire, kenduko ditut erantzun ditugun galderak. Bai, ados. Gomendio bat, batzutan ez duzue kontuan hartzen, eta kontuan hartu behar da, aurrekontua hartzerako egiteko orduan, itzulpen gastuak. Azkenean, bileretan eta askotan ez dituzue gastu horiek kontuan hartzen eta kontuan hartu beharrekoak dira. Esan dugunean inbertsioarena, beste urte batzuetako galderak gogoratzen ari naiz, laborategiko kontuak eta hori ez da sartzen gutxieneko arauaren barruan, kantitate horren barruan. Hay una persona con la mano levantada, Maialen Martiarena, Badago no esku sé si, altxatu duen pertsona bat, Maialen? para que Ez hable. dakit zerbait esan nahi duzun? Entzuten da? Bai, entzuten da. Bale. Bai, bueno, barkatu. Ni Leirena ze Maialenen lankidea, Vale. eta kontua da, audio bat egin dut, ze ez dituzten idazten txatean, ez dakit zerbaitik. Bueno, dena den. Egon naiz begiratzen, iazko eta aurtengo eskakizunak, eta Leire aipatu duzu komunikazioaren ingurukoa. Iaz, bazegoen puntu bat, baina aurten ez da azaltzen fitxan puntu bat, bere horretan. Gauza da, Puntuatzeko irizpidetan bai, badago, baina fitxan bertan ez da berari asko apartatu bat. ¿contestas tú, Leire, o digo en euskera como...? Erantzungo duzuzuk, Leire, edo nik, bai, aurten lehen zegoen puntu hori, aparteko galdera batzen, puntu batzen, eta gaur komunikazioaren atalean sartuta dago. Beraz, ebaluatu izango da, zuek jartzen duzuenaren arabera, komunikazioaren ekintzari dagokionez. Egingo dudana da, Parte la fitxa, igual. proiektu fitxa ireki, fitxa partekatu egingo dizuet, eta horrela ikusiko dugu asko zobet. Irekitzen joango da. Ikusten duzue fitxa, ezta? Bueno, esan dugun bezala, badau izenburua, bazkideak,
zein bateragarritasun dagoen proiektuaren sekzioa, eta ahaztu zaidan gauza bat da, ikusten duzuen bezala, hitz kopuru gehien bat jartzen ditugula. 500.000, 250, pixka bat gehiago bada, ez da ezer gertatzen, ados? Ez da idazterako orduan ez izan beldurrik, zentzu horretan, baina ez dugu doktoretza tesirik nahi. Ez gara hitzez hitz kontatzen joango, pasatu otezaren adez, baina saiatu kantitatea errespetatzen. Irudiak eta gehitu ditzakezue, proiektua saltzerako orduan, horrekin hobeto geratuko dela kontsideratzen baduzue. Hemen barruan sartzen da beharrezko ekintza, komunikazioa, izenburua, ekintzaren deskribapena, barneko dituen bazkideak eta entregagarriak, eta hori da komentatu dugun galderaren ordezkoa. Egutegiaren ostean zijoan galdera. Proiektuan nola komunikatu duzuenari buruz eta kontu guztiari buruz. Gero kooperazioaren galdera dago eta iraupenari buruzkoa. Ikus dezakezue informazio guztia hemen fitxan. Vale. El 30%, o sea, 50%. Euneko 50, Maria. Euneko 50 finantzatua izan daiteke euroeskualdearen aldetik, euneko 20 autofinantzazioa da, eta gainerako euneko 30 kofinantzatua izango da beste laguntza batzuen bitartez. Kofinantzazio hori eskatu izango duzue proiektua aurkeztu ostean. Eta lortzen baduzue komunikatu beharko diozue euroeskualdeari. Ez baldin baduzue, ez sartu eta lortzen baduzue, esango diguzue. Gorka, gastu indirektuak ez dira sartzen kasu honetan. Bakarrik gastu zuzenak, hau da, administrazio gastuak eta barretar, badakigu beste deialditan sartzen direla, baina gurean tamalez ez dira sartzen. ¿Cuántas unidades de equipo se pueden costear? Zenbat talde unitate kosteatu daitezke, 500 euroko unitateko muga batekin ez dago mugarik, bestalde izan daiteke 5, 10 behar dituzuenak eta logikoak direnak proiektuarentzat. Gai horretan ez dago mugarik. Hori bai, 500 euro unitate bakoitzeko. Ibilgailu baten alokairua gastu bezala sar daiteke, bai, el alquiler de un vehículo leire sin problema, como si hay una factura detrás de... Faktura bat badago, baina proiektuaren alokairu propioa, ez da? Baldin bada bulego baten alokairua eta ez da sartzen. No, habla de un vehículo. Baldin bada ibilgailu bat edo, leku aldatzeko edo garraiatzeko gastu bat bada, bai, faktura dagoen bitartean, arazorik ez. Eta garraio gastuen partean, kontuan hartu, justifikazioaren orduan, kontuan hartuko dugula, normalean zuen instituzioak onartzen duena. Zuen garraioak justifikatzeko. Hor, onartuko ditugu eredu ezberdinak, eta zuen instituzioak funtzionatzen duen moduan. Kofinantzazioa etor daiteke jada iraungideen proiektu batetik? Bai, dirua baldin baduzue, ez dago arazorik. Guk hor ez dugu trabarik jartzen. Guk euneko 50 arteko finantzazioa emango dugu, eta beste gainerakoa autofinantzazioaren bitartez eta beste laguntza batzuen bitartez etor daiteke, guk ez dugu hor ezer esango. Euneko 100 aurrekontua justifikatu behar da, modu honetan, eta guk euneko 50 emango dizuegu. Beste finantzazio bat badago, adierazi edo abisatu behar diguzue, besterik ez. Ez daki beste galderarik dagoen. ¿Vais a compartir la presentación? Sí. Partekatuko duzue aurkezpena, bai.
beste galderarik sortzen den ikusten dugun bitartean, erakutsiko dizuet zein da azpisektoreen dokumentua. Horrela, ikusiko duzue, 3 hizkuntzetan dagoela, hemen agertzen da, azpisektore ezberdinak daude, ideia ezberdinak daude, beste finantzatu ditugun beste proiektu batzuetan, eta gailuak ikus ditzakezue, ekonomia zirkularra, euroeskualdearen baliabideak, dokumentu hau eskuragai daukazue, ikus ditzakezuen azpisektore ezberdinak daudela 6 gai nagusien barnean, eta ikus dezazuen gai bakoitzaren azpian batzuk identifikatu ez ditugula eta interesekoak izan daitezkela zuentzat landu ahal dituzue lankidetzan 3 lurraldeen artean. Energia berriztagarriak eta gai ezberdinak daude, jasangarritasuna, egurra, basoak. Esan ez dugun beste gauza bat da, ez daukagula beharrik sektore bakoitzeko proiektu bat hautatzea. Hau da, batzuetan sektore batzuk hautagaitzari gabe geratuko dira eta proiektu gehiago hautatuko dira beste sektore batzuetan eta beste sektore batzuk utzik egongo dira edo proiekturi gabe. Ezin dizuegu esan zenbat proiektu aurkezten diren, aldagarria delako kopurua batzuetan 10 aurkeztu dira eta beste batzuetan 22. Hautaketa beti izango da, esan bezala, 6 azpi proiektu hautatzen dira. Proiektuak pertsonen garraioak hartzen baditu barne, gastu hori tiket batekin joan behar du, eta kanpoko prestazio txat hartuko litzateke. Eta beste galdera berrikuntza nola definitzen dezute, euroeskualdenengo aldiz egiten den zerbait baldin bada, baina euroeskualdetik kanpo produktu edo zerbitzu hori dagoeneko existentzen bada, berritzaile bezala hartzen da, bai. Azkenean, guk hemen proiektu deialdiaren izena da berrikuntza euroeskualdeko berrikuntza, azkenean berrikuntza sektoreak direlako. Baina proiektuaren muina benetan da kooperazio egotea 3 eskualdeen artean eta 3 kideen artean, beraz, arazorik gabe, bai. Dena den Leirek esan duena, guk gomendatzen dugu benetan proiektu ideiak guri azaltzea, Leirerekin edo Ianarekin bilkura bat adostea edo eskatzea eta proiektuaren berri hori, proiektuaren berri ematea, batez ere guk zuekin batera proiektu horren garapena egiteko eta beraz arazorik gabe benetan eskatu iguzue bilerak edo bidali iguzue emailez ideiak eta bar. Y luego para que veáis, Gero, había preguntas antes. ikus dezazuen nola hizkuntza ezberdinetan agertzen den dokumentua, 3 hizkuntzetan, ikus dezazuen zein den eredua, zinpeko dokumentua, bete dezazuen, eta hauxe izango litzateke eredua. Ez baldin badago beste galderarik, gomendatu nahi dizuet guztioi deialdia irakurtzea, proiektu gida ere irakurtzea, eta gero batez ere, hemen daukazuen nire emaila, edo zein zalantza, edo zein galdera, idatzi aldidazue, arazorik gabe. Eta pantalla partekatzeari utziko diot. Sí, eso, sí. Proiektuaren lotura pasatuko dizuet. Eta la noticia que se ha publicado desde el gobierno vasco. Azkenean argitaratu den berria, Eusko Jaurlaritzatik hori da. Lotura berdina da. Berdina da, baina, ese artículo lleva luego a nuestra artikulu horrek gero gure deialdira eramaten todos los documentos se tienen que dokumentu guztiak presentar y que hacer aurkeztu behar dira desde nuestra página web.
gure webgunetik, esan bezala. Bai, partekatuko dizuet, partekatu berri dizuet orain, eta hor daude deskargatzeko proiektuaren oinarriak, eta hor aurkituko duzue baita fitxa ere. Eta Euroeskualdeko orrialdera iristen zaretenean, ikusiko duzue zein den deialdia, hemen eman behar diozue, dokumentuak deskargatu, eta hor fitxategi bat deskargatuko zaizkizue, proiektu fitxarekin, zinpeko konpromisoareko artxiboarekin, eta eskatu edo solicitar klikatzen baduzue, edo sakatzen baduzue, eremura iritsiko zarete, eta hor ikusiko duzue urriaren 17irako behar duzuen formularioa. Hori konpromiso aktua, proiektu fitxa, finantzazio plana, IVA aitorpena edo BESA aitorpena, erantzi behar dituzue. Hori ikusiko dituzue xehetasun guztiak eta bezik bete behar ez baduzue, igo dokumentu bat zuriz eta listo. Hemen dituzue beste hainbat arlo, bete behar dituzuenak, digitalizazioa, ekonomia zirkularra, zein den proiektuaren kostu totala, eta bazkide bakoitzeko kontaktu datuak, bai buruzagiarena eta beste bazkideena. 3 bazkide baino gehiago bazarete, idatzi ezaguzue, eta dokumentazioa bidaliko dizuegu zuek zareten bazkide kopuruarentzat. Oraintxe bertan webgunean 3 bazkideentzat dago eskuragai. Beraz, gehiago bazarete, 4 bazkide, 5 bazkide, gehiagotan gertatu da, besterik gabe idatzi diguzue, eta guk bidaliko dizuegu konpromiso aktua eta finantzazio plana, zuen bazkide kopuruarentzat egokituta. Webgunean kontaktu datuak ikusten ditugunean, mesedez, nik pertsona horri idatzi behar diot, azalpenak eskatzeko edo dokumentu bat eskatzeko, mesedez jakitea zeri buruzkoa den proiektua eta erantzutea. Ez jarri, zuzendaria edo, batzutan ez baitaki zeri buruz hitz egiten ari degaren idazten diedanean. Batzutan itzulpen bat falto da, edo alako arazoak sor daitezke, beraz kontuan hartu dezazuen. Ez, proiektu gida ez dago karpetan. Minimis lotuta dago estatuko laguntzekin, eskatu daiteken minimoarekin. Beraz, seguruena da, ez badakizu zer den, ez da zure kontuko ezer. Ez da garrantzitsua zuretzat. Vale, pues igual ya. Ados, ez dakit beste galderarik dagoen, lotura jarri nahi dut, proiektu gidara jotzeko, edo proiektu gidara iristeko. Webgunean argitaratu dugu berri bat, 3 hizkuntzetan dago, eta hor aurkituko duzue lotura proiektu gidarako. Dena den, orain bidaliko dizuegu aurkezpena, eta aurkezpena bidaltzen dizuegunean, lotura ere jarriko dizuegu gidara jotzeko. Eta gero azkenik, pantalla partekatuko dut berriro, norbaiti agian falta zaio nire datuak partekatuko dizkizuet, edozein zalantza, edozein galdera, idatzi aldidazue, eta baita kontuan hartu Euroeskualdean Akitania Berriko, Euskadiko eta Nafarroako zerbitzuekin kontaktuan gaudela, haiekin ere hitz egin dezakezue, edo harremanetan jar zaitezkete, arazorik baduzue, eta haiek dira Sofia Munebar, Ainara Jauregi eta Marina Ronkal. Iruditu zait ikusi dudala, Marina
partaideen artean, eta, bueno, badago eskua altxatu duen norbait, ez? Vale? Beraz, bueno, espaldin badago beste galderarik, bukatutzat emango dugu saioa, eskerrik asko, parte hartzeagatik, Asko. eta desiratzen gaude zuen proiektuak jasotzeko. Edozein zalantza, edozein galdera, mesedez, idatzi lasai edo jarri harremanetan. Mila esker. Merci beaucoup.